Bai, liburu hau 10 ipuin bilduma bat da, 10 kontakizunek edo osatua, kontakizun hauek, narrazio hauek oso desberdinak dira, batzuk luzeoak, bertzeak baino, batzuk modu batean kontatuak, batzuk bertze modu batean, baina ezaugarri amankomun bat dute, badute ahari bat. Eta ahari hori da giroa. Eta giroa da mendia eta batez ere mendizaletasuna. Mendizaletasuna gure artean, Euskal Herrian, zale haunitz eta asko dituen kirola da. Eta, badu nola baitere abenturari edo lotua dago neurri batean, eta kirolari, osasunari eta lotua. Nik hemen agertzen den, eta epikotasun bat ere izan lezake. Epikotasun txikia edo handia, baina epikotasun bat ere izan lezake mendizaletasuna, epikotasuna handia himalaismoaren kasuan, eta behar bada ezain epikotasuna handia txindokira joaten zarenean. Baina hemen agertzen den mendizaletasuna ez du kutsu epikorik. Ez da mendizaletasunaren apologia bat. Hemen mendia gertaleku bat da. Hemen agertzen diren pertsonaiei mendira joatea ez aparte eta mendizaletasuna ez aparte gauza gertatzen zaizkie. Eta gehienetan giza harremanak ispilatzen dituen narrazioak dira. Bikote harremanak, aita semen arteko harremanak, adiskideen arteko harremanak, alaba eta amen arteko harremanak.